leherago izen, bezkin joztegien, leherago izen ja, liburu asoka dara aztala, hartu ban liburu asokak neko, izen edo, neko pisu, eta orduan ikuste bien, liburu asoka neurrendi baten antolatze ban Lazaro Milikoa, gara hartan zen Giria Elkarteko idazkaride, eta antolatze ban Berrizko udaletxetik eta Gariko udaletxetik, lan ordutan. Eta hori bezan kuestinue, eta liberozteien hilebeterako, hilibireko, liberozteien laro gezen liburu asoka antolatzeko. Izan nire lehenengo liburu asoka. Laro gezen antolatu neba, esan gaur eguneko asoka esantzeako usarik, hilogei estan. Berro eta marreztan hilogei estan, Merkatu plazan. Eta horraz izan nire harremana Giriarekin. Laro eta 11an, ez laro eta batien, laro eta batien, Zodotzora jutitoko zen, Madrilera, infanteria marinara, justo ganera teleforo Monzón izan egonio kunitzuan soldo. Permiso berezi bat lortu neban, trampa batzuk egin, eta moztein hilibeteko permisue, eta laro eta batien, diru bine bala, la sala, diru dienez gara hartan ezaban ezagutzen Madrileko militarra, zer zen liburu asoka, egoko liburu asoka edo zeuzindekon, eta hilibete moztein permisue etorteko bierrela ona. Eta hori izan zen lehenengo harremanak hilibete eta antolatzeko, eta bide hobe Lazaro hori laguntzeko. Zebera zen erute ban, ardura guztiz eta langilena berak zuzentze ban. Eta laro eta Zodotzetik bueltatu eta laro eta bizen, urri zen batien gaurko gunez, kontulatu naz, gaurko gunez, laro eta bizen, eskintza bat jaso neban Giriako juntatik, batzar bat aukibien Gasteizen, Engiru Zabalarekin, Gasteizko gobernuen, kulturako zuzendariarekin, eta hueltan batzar bat egin Urkiolan, Urkiolako, esan da, Bizkarra nien, Lazaro Milikoak, Antomari aldekoak, eta Sabin Goikoleak, Sabin zan Giriako presidentia, eta batzar hostien izurretan, barikue, Sabiletan, disfrazegune, eta disfrazauten nagoela, toztan Antomari zu, erabaki dugu, aberran nimetan zadin, eta Giriako liberan buduen zadozen. Eta bai. Eta urri izen batien eskiloztein eta nortu neban Girian irrikie. Eta irru eta 2000 arte, borre gonaz lanien. Ize berroi urtien Giria Elkarteko langile, liberau, zuzendari, koordinadore, zerbait.